gaurko saioa hasteko prest. Eta bertan, ekarri ditu hemen, tomate aukera zabala, mota desberdinetakoak, Sonia, ez da? Bai, 7 mota desberdin. 7 mota desberdin, plater bat egiteko. Bueno, Denak bai. erabiliko ditugu? Bueno, batzuk. Batzu bakarrika, baina izenak guztienak esango ditugu. Beraz, osagaiak esango dizkizuet. Porrua, kuiatxoa, Gernikako piper berdeak, tipula gorria, piper berdea, eta 7 mota desberdin tomate. Tomate horia, kumatoa, jack tomatea, idibihotz tomatea, cherry tomatea, tomata edo feo tomatea, diente de león o arroza. Osagaiak esan ondoren, hasteko prest, Vale. eta tomate mota guzti hauen jakimina izugarrizkoa. Bueno, gaurko lehenengo platerra, bueno, ja nola zuk esan dezun, 7 variedade diferente daukagu, pistoa itea okurritu zait. Orduan bakizue, pistoa da elaborazio bat oso ez dauka ezerrez, baina irikiko ditugu 2 edo 3 tomate desberdin ikusteko bere diferentzian. Hori da? Bueno, txerria denak ezagutzen deu, tomate txikia da, Bai. normalean erabiltzen da guarnizio bezala, bai entxaladaetan, baina pixka bat letxugakin eta Hori da. hoi denakin. Bai, tamainoz igual askotan apaintzeko erabiltzen Bai. hasi ginen, negio jateko ere goxuak, ezta? Bai. Hori da. Bakizu nola esate duten, apaintzeko platerekoa dena jan behar da. Hori da, platerin jartzen den guztia, barrurako. Bere tamaina berdina, pixka bat, diferentea, daukagu kumatoa. Kumatoa edo normalean izaten da beltzago. Bai. Hau tamaina txikia dauka eta, zapore oso nada. Ni beti rekomendatzen dut hau bakarrikan jatea gatza eta oliokin. Hori da. Zen dezue? Pepita asko dauka eta oso gozoa da. Saboretsua. Bai. Gero, hau da tomata. Bai, tomate feo, o tomate Bai. zatarra, esango ginuke baita ere, ezta? Bai, tomate hau erabiliko dugu, gero, urrengo plateran, así que oraindikan ez dut esango ze egingo Hori dugu. geroko gorde orduan. Bai, izaten da tomate bat, haragi asko daukana, Mamitsua. bai, Bai. eta pepita gutxigo. Hau normalean ia produktore gehiena Jack daukatera. tomatea da? Jack tomatea. Naiz ikasten pixkanaka. Bai, normalen produktore guztia daukate, eta hau izaten da erosten den tomatea edo Guk zein gehiena dendetan. etxean erabiltzen Bai, dugun tomatea. Bai, Hori da. gehiena bai. Hau, Idibihotz. bai, idibihotz. Idibihotz. Bai. Bai. Eta bihotz hori zer, bere formagatik nola izango Bai, da? izango da, normalean izenak izategia pixka bat Bai. bere forman Arabera, ez da? arabera, bai. Hori da. Hemendikan bai erdi hartuko dugu, Mhm. pista egiteko. Uste dezue, oso haragintxua da. Eta guzti hauek lortzen dituzu, Tolosako Zerkauzia. hori da. Bai. Zena, tinglaua eta kostatzen zat ikastea, baina zerkauzia. Hori da. Ia denak produktore guztiak jak tomatea daukate, edo el feo, bai tomata. Bai. Baina, atzoko programan esan genuen bezala, bi arreba daude daukatena produktu bereziak eta beraiek eukitze dute, pixka bat tomate desberdinak, Bai. ez? Bi aizpa, izenak oso bereziak zituen, bai. Kasi eta ana. Kaxi eta ana, bi aizpa. Orduan, hemendikan, bai, ikusten duzue. Bai. Hau pixkat derraroa izaten da tomate horia, eta baina, erabiliko dugu bai, erdia pixka bat egiteko. Eta asteagoa. Gehiena zer erabiltzen da tomate hori, ensaladetan horrela, o? Eske, nik uste dut ensalantzako jendea ez da... Koloria, bai, eske... pentsatzen dugu igual tomati heldu gabela, oela... Bai, eske arraroa da, Bai. gotzako bai, enetzako bai, ni Bai. sukaldaria naiz, baina arraroa izate zait. Normalen nik erabiltzen dut, pistoak iteko, edo Bai, beste, edo tomatea fregitua iteko, edo... Hori da. Bueno, erabiliko dugu tipulina bat. Bai. Bueno, pistoen tamaina aukeratuko dugu segun nahi deuna. Ne gustatzen Beti zait... lauki, gehien bat izaten da lauki... Bai, Lauki iran ebakita, ez da? Txikilloa hundilloa, gutxi gura bera. bai. Ne gustatzen zait ezein txikia, baina hain handia ez da. Orduan,
nahi bazu sua piztu. Bai, Kontutan izan, hau bai, pixka bat, tipula bat, porru bat, piper bat, azkenean razioa handia izaten da. Bai. Olio pixka bat. Hemen salteatu baino pixka gehiago egingo dugu, ezta? Bai. Hori da, pixka bihuntzen, demora gehiago utziaz. Eta juten geha mozten eta botatzen. Porru bat. Bueno, hemen bai bi piper mota daukagu. Bai, Gernikakoak txikiak Eta italianoa. Italianoa da, Bai, bueno, piper berde normala, bere variedadea italianoa da, deitzen zaio behintzat. Ezautzen zaio olakoa. A ber, hau bai, pizka garbitu. Bikorte egin guztiogu. Bai, karen nik uretatik pasako. Bai? Bai, Bale, eskerrik asko. Buen piper berdea. Pistoa egiteko italiarra erabiliko dugu. Zuko ni jakin dutzu Facebooken da horrela aktibo ibiltzen zehala, ez da? Bai, dauzkat lagunak ja nazkain da. Bai, Zatikan egunero jartzen dut argazki bat eta bere saera edo, bueno, da pixka bat ez galtzen utzi. Da, dia pixka bat merkatua dinamizatzeko, Tolosako merkatua. Egunero jartzen duzu argazki bat, Bai, egunero, bai. Pixka bat zegratikan ikusten nahi urtean zehar, pixka bat galtzen nahi da, zatikan produktoreak heldu dira, ez daukate releboa. Eta horregatik. Orduan oia martxa zita dago. Bai. Aizuta, oan gogoratu naiz, Tolosan funtzionatzen du baita ere igual, aztien behin horrela kajatxo bat. Saskika eta hori Hori dena? da. Bai, asteartetan izaten da. Bai. Eta tinglauan bertan banatzen dituzte? Bai, zerpausian, bai. Bueno, hori da, barazkiak, baina bai jogurra eta hori bai saski barruan dago. Ondo, Daude uste dut asoziazio bat daola, eta beraiek. Eta jende apuntatzen da, Bai. Nahiko bai. Hori, uste hor hilero jartzen dela diru kuporu bat, eta gero jun asteartetan, eta jaso? Tokatzen dana. Tokatzen dana? Bai. Baratzak ematen duna, azte hortan? Bai, ikusten da normalean jendea, igual segun ze epokatan, azelgak eta hori dena, tokatzen bali ma... Eske, problema da, segun ze jendea ez daki hoi prestatzen etxean. Eta horregatik gaude bagu gure programak egin, produktu horiek ekarri, nola egiten dan ikusi eta listo. Tortalako badakizue txorienen klikatu nahi eran, azelgak aldia, azelgak. Piztua dela, piztua. Ikusi, kasi eta egin, itxian, hori da. Bai, izaten da, nire ia kurtso guztik, egin dudana da barazkiakin, platerakin, zatikan jendea, normalen etxean, beti erara berdinera sukaldatzen ditu. Hori da, bai. Orduan, nerekin, ikusi... Bai, tarteka uzartzen gara gauzat desberdin bat, bestela, gero... Bestela etxean dena nazkatuta daude. Hori da, bai. Eta askotan, aztia programatu egin behar izaten da, astelenetan, lentejak aste artean, porpatata, pixkatola jarri eta erreiztu, ezta? Oain tomatea botatzeko, zuritu ingo dugu. Zatikan bestela, azala hortikan gehatzen da eta oso itxusia. Idibihotz tomatia... Bai. Hori da. Aukeratu dut, eta... Zuri zein gustatzen zaizu? Bueno, nik egia esan da, danak ez dituen ezautzen, Osa, ezautu pixka bai, baina hola izenakin da hain garbi, gaur bezala, ez gertatu, egia esan da. Segun ze gauzetako, kasu honetan bezala mamitsua eta horrela pepita gutxikin da, zoragarria. Ikusten badezue ikusi, pepita oso gutxi dauka. Eta orduan oso... Nei horrela jateko hau bai. Baina gero entxaladan jak gustatzen zait, zatikan gustatzen zait, tomatea pepita gutzea hau,
hainbeste ez dakit. Bai. Irina Hau gero, bez- adibidez, igual, tomate con kaset, egiteko igual bai, hortako hombre, oso ona. Hori da, Bai. azala urrepeletan sartu, azala kendu, eta gero horrek pepitak ez da aramatza, eta orduan kentzeko arraxo. Ez? Adibidez? Bai. Eta tomate mota bat, segun zego zein berdeu. Bai. Hori da. Bueno, dozein tomatekin egin Bai, hori da, dezakezu, claro. baina bueno. Hore, guan bitartean hainbeste gozeiten nion askotan Ja. beti tomate berdinakin. Ja. Baina baritate hau guztia ikusita, bere izteko Ba, kuriosoa da, baina produktore batzuk ez dakite ze variedadea daukaten eta zerrez. Igual juteza galetizu, ba ez dakit erosi detena, urtean hori da. zehar berdina jatzen dut. Hori da. Betikoa, Betikoa. ez dakite variedadea. Bai, tomatia, gorritxe ikusizko tomatia, ezta? Bai. Gorritxe ikusizko tomatia, dana Jazta. tomatia. Oain nola eskatzen deun beste klase mota bat, ba, orduan ba, beraie bilatu dute. Hilarretan, Bai. nola beste programa batzun itzein dugu hilarretak, ba, normalean hemen bi variedade izatei, ja, Maravilla eta Príncipe Alberto. Orduan... Hori hilarretan, ezta? Bai, hilarretan. Orduan, claro, hoi nola erretxagoa da, eta oain hasi da pixka bat moda jartzen, badakite, baino beraien artean oso diferentea dira, Nondik etorriko teia izen horiek, ez? Príncipe Alberto, ez Ja, dakit. hori. Monakotikan? Ja, Ez dakit. beta saber. Oain gatza, Beti ikasten, beti ikasten. Beti ikasten. Eta oain ja, hori hau bai zuritu ingo dugu, Hori da. Tomate horia. bai. Aizu, eta klaseak ematen dituzuenean, sukaltalkan, Bai. hori da. Kanpotarrak ere bai? Ze hizkuntza desberdinetan ematen duzue? Frantzesez, inglesez da hola? Bueno, gu ez dakigu, bueno, ni behintzat idiomak ez dakizkit. Bueno, pixka Baina bat, moldatzen zea behak, bai, ez? Iz bat moldatzen beste naiz. izan. Eman ditut, ba, noruego batzui, baina, klaro, traduktore batekin. Bai, eta askotan baita ere igual ekartzen ditue gidari bezala pertsona Bai. bat, eta orduan berak egiten du itzultzaile bere lanetan, Bai. ezta? Elik, Donostiko bat, bera etortzen da, bera inglesa daki, eta bera etortzen da nekin klaseak ematea. Ni Beira. sukaldot Ah, bale, zu egiten lana egiten, eta bera bera esplikatzen. traduzitzen. Bai, esplikatzen. Oso ondo. Bai. Bueno, etortzeia, bueno, hemen bai Alicanteko grupo bat euki dugu, bueno, eta kanpotik asko. Kanpoko jende gainea, aida demandatzen pixkat, esperientzia berriak eukitzea hemen, ez? Azkenean, beti esan den bezala, Donostia ez da bakarrik hondartza, ez? Zetik, nola eguraldia beti ez daukagu gaur bezalakoa, ba zerbait behar da. Bai, gastronomiakin lotura handia du. Bai. Hori da. Eta Askotan orduan- erosketak egiten dira merkatuan, eta gero Bai. zer erosten dana hori sukaldatzen da, ezta? Bai, hori dena sukaldatzen da. Normalen bai eskatzu dute pintxo erresak iteka. Ah, bai, hori da. Claro, eske bai pintxoak, bai Donosti nola ere... Bai, berak ondo jakin etortzen dira, eta orduan, bueno, Bai. pintxuak iteko ikasi nahi izaten duek, gero ez dakit etxean egiten dueno, ez? Ja, Hori da. Claro, askotan esaten da pintxua, baina 10 pintxo desberdin Ja. egiteko zenba gauza desberdin egin behar dira. bai, pixka bat. Hori da, bai. Eta orduan hori ikasten dute. Bueno, hain tomate, pixka bat, eta 5 minutu barru, ba, pistoa bukatuta dago. Ui, ze pinta hartzen dijoa, jazta hau, 5 minutu pasadia, Zura ona, bai, oso ona. koloria dira, ala, ja. ezta? Eta oain, bai. Bai, bai. Oain ja, bakarrik enplatatzea. Hori da, plateratuko dugu, aurkezteko. Dotore. Hau garai batean horrela, apaintzekola erabiltzen zuten ogila, xurortuta eta hola, ez? Ah, bai. Ez dakit, hola, imagina askat, ez? Bueno, eske hau, ia nire plater guztiak beti dia edo bakarrik jateko, edo Bai. guarnizio bezala erabiltzeko. Hori da. Habe bai urdai azpikokin, oso na arrautz vegitukin, oso na aragikin, Bakario pixketa bat bonitokin, aldamenean jarri eta bai. listo. Danak Bai. ona. Baina gaur piztua bea bakarrikan eta nahiko. Hori da. Azken ukituak ezan da berehala dastatuko dut.
tipula gorria, porrua, kuiatxoa eta piper berdea zati txikitan ebaki. Idibihotz tomatea eta tomate horia zuritu eta zatitu. Guztia oliba oliotan zuestitu eta aurkeztu. Pistoa kastatzeko prest. Hori da. Hau kasualitan, pintxo gainean nola aurkezten duzu, neonezkeo? Pintxoan. Pintxoan hori da, ezta? Ogi baten gainean, dagoela? Hori da. A ber, ba. Oso bat hau, Tomatia, bide ezberdinekin, horilla eta gorilla. Oso-osoa. Xamur-xamura eta oso-osoa. Animatu zaitezte, mota desberdinetako tomateak erabiltzen. Esan ditut izenak, eta orain bakoitzai bere erabilpena eman, eta ikusten duzu, zenbat tomate, ze desberdin, plater desberdinak egiteko gai. Ezta? Bai, animatu. Animatu. Esan baitaren, berak Facebooken zabaltzen dituela hementxen behian jarriko dugu, argazkiak, astean zehar eta egunero zer asaltzen den merkatuan, ezta? Ez galtzen utzi, jendea baki. Hori da. Ez galtzen utzi, bai. Ez galtzen utzi da bere esaldi bat, ezta? Bai. Hori da. Lehen beziko platera egin dugu, baina bagatoz bigarrenarekin, bere ala gatoz.